irteera helbururik. Moisesek bere egin arroajekoren Madiango apaizaren ardia zaintzen zituen. Behin, basamortuan bat eraman zituen eta orebera Jainkoaren mendia iritsi zen. Han, jaunaren ingeru agertu zitzaion, sasiatea pizturiko sugarrean. Moisesek ikusi zuen sasia, sutan etorri ere, ez zela erretzen. Moisesek esan zuen, urbin nadin gauza agirari hori ikustera. Nola izan diteke sasia ez erretzea. Begiratzera zetorra ikustea, jaunak egin zion sasiatetik. Moises, Moises, honek erantzun, hemen entzun. Eta jaunak ez hori du, kendu nietakoak zauden tokia santua da eta. Eta gaineratu zuen arraso jainkoa ezni. Abrahamen jainkoa, Isaaken jainkoa, eta Jakoben jainkoa. Moisesek aurretik eskatu zuen jainkoari begiratzeko beldurez. Jaunak esan zion, ikusi dut nire herriaren atsekamea Egipton, eta entzun dut haien oihua bere zapaltzailea zegoenean. Bai, jabetu naiz haien oinaz ez, eta haiek Egiptoaren eskuetatik libratzera etorri naiz. Eta lurralde hartatik, lurralde on eta zabal batera, esnea eta eztia eta hilo lurraldera igaroa zera. Moisesek esan zion jainkoari, ara, joango naiz Israelarregana, eta zuen arrasoen jainkoak bidali behar zuenak esango diet. Baina haiek nola dori izenak atetzen badirate, zer erantzun behar diet. Jainkoak esan zion, naizena naizki, hau esango diezu Israelarren. Naizena naiz, deitzenak biaren zuegana. Gainera, jainkoak esan zion Mosesi, esan Israelarren. Jaunak zuen arrasoen jainkoak, Abrahamen jainkoak, Isaaken jainkoak eta Jakoben jainkoak bidali zuegana. Horixe izango da nire izena betiko, horrela ditu zuen berau ez berau. Jaunak esanak.
pozik dagoela uste duena, ibilbegi kontuz ero ez dadin. Jaunak esana. Jaunaren hitza, gure harria, gure bidea, gure bizitza. Jauna zuekin, Jesucristoren adjektiboa Sanlukasen liburutik. Une hartan etorri zitzaizkio batzuk Jesusi, Galilear batzuei gertatuaren berri ematera. Nola, Pilatok zituen eskaintzen ari ziren oparien gogoarekin haiekin astuz. Jesusek erantzun zien, uste alduzue, Galilearrek gainerako Galilearrak baino pekatzaileago zirela, horrelako heriotza izan zutelako. Ezetz diozuet, eta bihotz berritzen ez bazerate, guztiok era berean galduko zeraten. Eta Siloeko dorrea gainera erorita egin ziren hemezortzi haiek, uste alduzue, gainerako Jerusalemdarrak baino errudunagoak zirela, ezetz diozuet, eta bihotz berritzen ez bazerate, guztiok era berean galduko zeraten. Eta parabola hau esan zien, gizon batek piku ondo bat zeukan, bere nahaskera maldatua, joan zen piku bila eta ez zuen arkitu. Orduan esan zion nahaskitzaileri, bada 3 urte piku ondo honetara piku bila dagoela, eta ez dut arkitzen. Moz ezazu, zertarako edukio lurra alferrik jaten. Nahaskitzaileak ordea erantzun zion, jauna, utzazu aurtekoz, bitartean ingurua aitzurtu eta okarri botatu diot, ea aurreratzean fruiturik ematen duen. Eta bestela ozu, jaunak esan. Garizuma ibilbide bateko, batez ere bihotz berritzen ibilbidea. Urtero bizi beharrena, gure bizi oso batekin bihotz berritzea ezinbestekoa dugulako. Humanoa gara, mugatu gara, eta bihotz berritzea da beti erabat behar duguna. Eta urtero, Garizuma horretarako garairik aproposena dugu urte osoan. Horregatik Garizuma garrantzi handia du
pekatu guztitik libratua izan dadin eta deabruaren engainu guztietatik bihotz garbia beti izan dezan. Amen. Jesus jauna, zuzera gure egarria asetzen duen iturria, zure aurrean duzun katekumeno hau garbi ezazu eta zure ur biziz ase ezazu. Deabruaren eragin guztiak mendera itzazu harengan eta Espiritu Santuaren bitartez aitarenganako bidea erakus ezaiozu, zu bihotzez adora zaitzan. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, eta orain denok, kredoa esango dugu, sinisten dut, errepikatuz, danok elkarrekin. Sinisten dut, sinisten dut jangoiko aita alduzpidun, zeru lurren egilea. Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Maria Virginiagatik jaio zena, Ponzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzean intzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jetxu eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santu katolikoa, santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Ongi etorri egiten diogu gure komunitatera.